Hemen nire gelan sartun den hauni, kantak burusik esten bakarrik, zuek kalien. Bueno, ze moduz, hago bizat apurtxu bat, Normala da, holako egora arraro baten, hola sentitzea. Neu ikaratuta no, normala da ikara ekuitzea eta hori. Baina, buelta emongo gotzau tortillari bai, claro baietz, holako virusak eta guri ez gaitxue parako. Orduan, gauzatxu bat esan birdotzuet, lehengo eta bat, ia zelan zagozien zeuek eta zeuen ingurukoak, espero ondo gotea, hemen, etxian gaoz, bebai, eta oso ondo gaoz. Eta beste gauzatxu bat, ikusten dozuen esamen gabize estudizuan, Maider Zabaldegi eta nik Inigito Txapelpun gaoz kanta bat osatzen, kantu bat berezizia izango da, oso berezizia, nahi dugu, zeuenetariko batek parte hartzea. Zelan? Kaixo, kuadrilla. Nik proposamen batekin natorkizue, aber ze iruditzen zaizuen. Beitu, hortxe gabiltza, pixka bat pentsatza konfinamentuan nahiko zaizkitzuela gauza pilat muitzen barrendik pentsamentu ideia asko pasatzen burutik. Ze iruditzen zaizue pentsamentu edo ideioekin animatzen zazte letraren bat idaztea? Eta gu gero letra horrekin irabazlien artean bat aukeratuko genduke eta kantu bat zian bilakatuko genduke. Idea politia da, ez da? Animatzen zaituzte, zerrikan, usteet oso aukera politia dela, guanola etxean konfinatuta gaudela, idaztea, barretik ateratzen zaizuen edo zer gauza izan leike. Bai? Venga, animatu eta idatzi zerbait, eta gu gero musika jarriko jogu. Bai? Venga, muixo handi bat. Ezberdinen azeta badakit, da zer ez gehiago ez gitxi hau, bardin zure bilurrek, zure akatza. Eta hori, bai, badaki gogoa daukazuela lagunakin egoteko, entrenaten joateko, eskolara bebai joateko, batzuk. Eta, baina, lehengo bizitzara laster bueltatuko gara, fijo baietz, eta ikusiko gara laster herriko jaietako konzertuetan, klaro baietz, zelan kantate ban eito hitzek, Eta izango gara zoriontzu, edo zein herriko jaietan, ikusiko gara parte hartu, zozketa polit honetan, bale, eta ikusiko dozu zelako sensazioa idazten dozuenean. Eta badakizue beti aurrera, irribarrea beti agoan, eta segi aurrera, haupa gaztiak, zuentzako da mensaje hau, zuek gabe gu ez gara ezer, zelako roiona, kontzertuetan zagozienian hor, abesten gure abestiak, zuek zarie gure gasolina, zuek indarrak eta gogoak ematen gaitxuzue. Haupa zuek, mil esker horreotegatik, beti zuekin, haupae! Ni Zurin Hidalgo naiz, eta sortzaile eta musikaria naizen aldetik, Gernika Mailan sortu dan dinamika berri eta interesgarri honetan parte hartzera animatu nahi zaituztet. Beraz badakizue, hasi buruari ematen eta idazten. Gente, animetako da, letra gehiago, danak parte hartu daigun, eta hor gauzen partaideen artien lortu daigun, abestitxu bete osatzie. Proposamen hona da, eta ekintza hona, gure motiboan zako. Bega, eutzi gero. Eta, aizaztu, animatu! Ikusten dozuz ez deko